Bifilm eri buruzitza ingo dut gaur, lehenengoa Northern Food Stories, Tetsuya Uesugi izen egile japoniarrarena, kulinari zinema sailean, eta bigarna Marko, perlak sailean, Aitor Arregi eta Jon Garainorena. Northern Food Story, kulinari zinema saileko dokumental bat da, eta filmak eramango gaitu Hokkaidora, Japonia iparraldera. Lau jatetxeren bidez eta lau urteko lau urtaroen bidez, kontatuko dugu pixka bat ze garrantzia dakan herrialdearen zonalde hortan sasoiko janariak, zenbat zaintzen duten bertako produktua, eta ikusiko dugu jatetxe desberdinetan zerri ematen dioten garrantzia, ez? Iruditzen oso era xumean, baina oso era ederrean dagoela kontatua, eta batez ere gustatu zait daukan erritmoa, ez? Pixkat jatetxoien filosofia jarraituz, ba, arnaz hartzera, pixkat gelditzera gonbidatzen gaitu pelikulak, eta ikusiko dugu ba, jatetxetako txefak edo ze harreman dazkaten bereien bezeroekin, ze harreman dakaten janariarekin, ze harreman dakaten ere bakoitzak bere lehen gaiak nondik lortzen dituen, batzuk baratza dakate jatetxean bertan, beste batzuk arkumeak ezten dituzte. Orduan iruditu zait oso dokumental txikia, baina oso polita. Eta bigarren filma Marko, Jon Garaino eta Aitor Arregirena, Perlak sailean dago, eta Marko kontatzen digu Enrik Markoren historioa, edo behintzat historiaren zati bat, edo dakiguna. Enrik Marko izan zen, Katalunian jaio zen, eta bera izan zen Espainiako holokaustoaren biktimen elkarteko lehendakaria izatera iritsi zen. Filmak erakusten digu nola Enrik bai zen karisma handiko gizon bat, oso hizlari ona, bera joten zen Kataluniako Instituto ezberdinetara holokaustoari buruzko hitzaldiak ematera, eta nola lortzen zuen jendea historia gogor bat kontatzen zuen bitartean erakartzea eta unkitzea ere. Filmak erakusten digu nola Enrik Markoren gezurra eta egiaren arteko nahasmen hori nola gertatu zen. Baita ere galdetzen digu zergatik gertatu ote zen, edo nola den posible hori gertatu izana. Eta iruditzen zait egiten dula gonbidapen bat ikusleak epaitzera iristeko bai Enrik Marko eta bai gizarte bezala onartzen ditugun horiek. Eta oso interesgarria, asko gustatu zait nola dagoen kontatua, nahiz eta gertakizun gogor bat izan, eta bere gezurrak badaukan implikazio moral nahiko importante bat, nola egin duten umorearen bidez ere gizonaren sinesgaiztasun hori edo erretratatzea.